Kaixo, ni Maider naiz eta Eskabarte dantza taldean dantza egiten dut. Kaixo, Mikel naiz, ni ere Eskabarte dantza taldean nago. Eta bena urtean hasi naiz, dantza ikasten eta hori. Kaixo, ni Itxaso naiz eta Eskabarte dantza taldeko irakaslea naiz. Eta hori, urrian hasi ginen kurtsillo honekin eta oso pozik gaude eta oso gustora goten gara arratsaldero entsaioetan. Dantza talde bat egiteko ideia atera zen lagun talde batetik, hori hitz egin genuela, bar genuela, Eskabarten ez egoela dantza talderik eta gustatuko litzaigukela euskal dantzak eta horrela ikastea. Orduan bilatu genuen irakasle bat eta udaletxeari aurkeztu genion datorren urterako nahi genuela ikastaro hori ateratzea. Udalari instantzia eman baino lehen elkartu ginen bitan edo hirutan. Eta nola jende asko zegoenez, hau genuen aurrera atera behar dugu. Eta kontatu genuen irakasle lagun batekin, eta horrekin pesatu zigun dena nola egin eta gauza horiek, eta horrekin joan ginen udaletxera, eta pesatu genuen dena. Eta interesa handia zegoen, eta udalak hasieran egin behar genuen astean behin, baina apuntatu zen jende asko, bera egiten dugu orain astean bitan. Eta arrakasta handia izan zuen. Niri udaletxetik deitu ninduten, baina aurretik lagun batek berari eskaini ziotela lehenik lan hau, eskaini zian niri bera oso okupatuta zegoelako, eta udaletxetik deitu ninduten, haiekin hitz egin nuen patatin-patatan, esan ziaten astean behin izango zirela entsaioak, eta adostu genuen dena, eta ni aurkeztu nintzen lehenengo entsailora, ze topatzen nuen, eta topatu nuen adin ezberdinetako jende asko, ez dakit 20 eta piko izango gara taldean edo, ni uste du gazteena ni naizela. 25 urtetik ez dakit, zenbat edukiko dituen helduena, ez naiz ausartzen esatera, 60 bat edo. Eta ni lehenengo entsaioan jarri niela musika eta utzi nitula alde bat hortatik pizkat solte, ez? Haiek egitea zekitena, ni ikusteko ez nekielako ze maila topatuko nuen ez deus. Eta denetarik aurkitu nuen eta azkenean erabaki nuen zeozer mistoa egitea. Eta dantza errasak ikasi ditugu eta oinarrizkoak izan daitezkenak, baina baita ere lan gehiago dauzkaten dantzak egiten ibili gara, eta primeran oso ondo moldatu dira, lehendik zekitenak eta inoiz dantzatu izan ez dutenak, eta primeran, oso ondo alde hortatik maila primeran. Ni txikitan dantza talde batean egon nintzen, eta hortik geroztik jaietan eta plazan musika jotzen dutenean dantza egiten dut, baina nahiko astuta nuen, orduan erabaki nuen hori berriro ere euskal dantzak hartzea, eta musikarekin ere bizitza politagoa da edo zakit. Ni esan da, inoiz ez dut dantzatu, baina ikusten nuenean jendea dantzatzen, esaten nuen jode, ze polita edo ez, eta gustoko litzaidakeo dantzatzea ere bai. Eta gero, nola sortu zen horrela, hitz egin genuen lagunen artean, eta sortzeko zerbait aranean, eta jendea ezaguna, eta zerbait egiteko baiaran, oso gustora, eta gainera hori sortu dugu talde oso polita eta oso gustora gaude, eta gure irakaslearekin ere bai, eta hori, oso ongi pasatzen dugu eta ikasten dugu gainera, eta hori, eta adibidez, jaten gara igual karrika dantza igual Iruñan, edo Euskararen egunean egin genuen gure lehenengo aktuazioa, eta posik. Ni dantza txikitan hasi nuen ikastolan,
hainbat urte zibili nintzen dantza, gero urte batzutan ba nintzen pixka bat aldenduago mundu hortatik, eta ba kurtxinonekin eta ba hori lagunen artean egiten genitu hainbat gauzekin, ba hori, ba esan dezaket, ba hori, beti gustatu izan zai dantza eta gustora nabil gauza berriak ikasten eta hori. Ba ikasleekin ba egin ditugu gauza pila, ba hori, lehen esaten nuen bezala, ba sortziko, asuri beltza, zazpilauzi horrelako dantza simpleago edo oinarrizkoagoak, baita ere ba tuterako jota, ingurutxo, iribaseko ingurutxoa, jauzia denak dakizkite, asko gustatzen zaizkie, eta ze gehiago, ba ez dugu, orain gabiltz larrain dantza egiten ere, polita, eta ba horrela zaizkit orain burura etortzen, polka batzuk ere egin ditugu, denetari pixka bat, ba hori, oinarri bat ukitzeko moduan. Ba, hau ikusten ari den norbait, interesatuta baldin badago gurekin dantza egitera etortzeko, ba, Ezkabarteko udaletxera deitu behar du, hau ikastaro bat baita eta datorren urtean ere suposatzen dugu aterako dela oso arrakastatxua izan delako. Bale, eta nik aurko egunean, Euskararen egunean, zen gure lehenengo aktuazioa jenderen aurrean. Eta, bueno, atera zen aukera hori, dantzatzeko jenderen aurrean, eta, bueno, azkenean jendea animatu zen, eta ongilen 15-16, eta egon ginen hilabete osoa dantzak prestatzen, eta izan zen ikaragarria oso gustora eta nietzat gutxienez oso polita eta jendea oso pozik eta gero zen eta gero baiarean ez zegoen ezer eta gu hori atera ginen dantzatzera eta hori eta egin genuen aurrezkoa, jaurrieta eta gurutxo eta polka bat eta hori eta jendea oso jendea oso pozik eta hasieran oso urdurik den, ni batez ere, baina gero atera zen ongi, eta jendea izan zen oso polita, ikaragarria. Eta, azken finean, ni hona etortzen nahi zenean etxaiatzera, ez dut ez da ere lan bat moduan hartzen, niretzako hori, ni beste lan badaukat eta ni hona etortzen nahi zenean, asko disfrutatzen dut, desfogatzen naiz, egunerokotasun guzti hortaz, alaitasuna eskaintzen ditantza, aldi berean kirola egiten dut, ez zaidala batera gaizki etortzen, ez dakit, denetarik hor sentimentu nahasketa bat, baina guztiak positiboak direla esango nuke. Ezkabarten aurretik ez zegoen datza talderik eta horregatik erabaki genuen sortzea eta horrela kultura mantentzea eta horrekin aurrera egitea. Aurrak ere Atarrabiara eta beste lekuetara joaten dira dantza egitera, beraz, zakit, behintzat helduak hemen gaude, mantentzen edo, baiaran. Eta nik aipatu nahiko nuke nola atera dugun, eta nola ez lagun artean eta gero jende gehiago hurbildu zen, eta nik aipatu nahi dut hori, jendeak nahi badu zerbait, saiatu behar da, eta hori elkartu, eta bilerak egin, eta aurrera eraman, eta horrela lortzen dira gauzak, eta horregatik hori atera dugu eta ongi, hala itxaso. Eta datorren urtera begira, eta aurten ere suertatu zaizkigu agian dantza bat edo bestea ezin egitearen ez daki nola esan, ez usteak edo materialaren aldetik, esate baterako hori. Makiltxo batzuk erosi genitun gu eta horrelako gauza, baina, datorren urtei begira, hau aurrera balin badijoa, hor daukagu arazotxo bat materialaren kontuan. Baita ere, Euskararen egunean dantzatu genuenean, azken finean trajeak eta horrelako gauzarik ez dauzkagu. Azken finean bakoitza bere etxean zeukanarekin, adostu genuen zapatilla txuriak dena eramatea, alpargata batzu, zeozer konkordantzia pixkat ikusteko, eta listo, orduan planteatu nahiko genukela, hori, datorren urteetarako material kontua zeozer lortzen dugun.
Ni Aitor Aristu naiz, hemen Abantze Eskabarte futbol taldean jokatzen dut, eta hemen Igeldea futbol zelaian gaude, eta nola hasi nintzen talde honetan jokatzen. Bi lagun ditut hemen jokatzen direnak, eta esan zidaten hona etortzeko frogatzeko, eta denboraldia hasi baino lehen pretemporadan etorri nintzen, eta hartu zidaten, fitxagin zidaten, eta gero denboraldia ongi joan da. Azkenean ez da oso ongi bukatu, azkeneko partiduan ezin izan genuen gure helburua lortu, playoffetara sartzearena, baina kategoria salbatu dugu eta pozik egoteko modukoa da. Ni Urko Azkarate naiz eta Abantze Eskabarte taldean jolasten dut, eta klub hau hasi zen 1974 urtean, Abantze bezala sortu zuten lagun talde batek, eta hasi ziren hemen jolasten Igeldean, eta orain arte erregional eta preferenten egon dira orain arte, eta urte batean 2007an hirugarren mailara igo ziren, eta aurten geratu gara ateetan, eta ez gara igo gutxigatik. 1910 inguruan Abantze bezala ezagutzen hasten da lagun talde batek sortutako futbol talde bat, eta beste herri batzutako taldeak erretatzen dituzte, eta haien artean jokatzen hasi ziren futbolera. Hori, inguruko herrien artean. ¡Tranquilo! ¡Íñigo! ¡Íñigo! ¡Ponte el peto verde, Íñigo! ¡Que se ha ido Quique! ¡Juega con ellos! Kaixo, ni Joanes Aratiegi naiz, Arreko biztanlea, eta gaurkoan nire herriko bailara erakutsiko dizuet, Eskabarte hain zuzen. Eskabarte bailara 13 herrik osatzen dute, eta hortxe ditugu, dena gogoratzen ditudan, Anoz, Arre, Azoz, Zildotz, Eusa, Eskaba, Garrues, Makirriain, Orrio, Orikain, Aderizko jaurerria, Nagizko jaurerria eta Sorauren. Eta, bisitaldia hasteko, Arren aurkitzen gara momentu honetan, hau da Arreko eliza, eta esan dezakegu Trinitatearekin batera, Trinitatearen ondoan dagoen zubia eta herrian bertan dagoen beste zubiarekin direla, aipatzeko eraikiak edo. Norbere lurrean maizter izatea zein garesti ordaintzen den. Lurminak eragindako hementxe aurkitzen gara, Arre eta Tarrabia herrien arteko mugan. Hemen eztabaida luzeak eta izaten dira, bai Atarrabiako biztanleen artean eta baita Arreko biztanleen artean, Atarrabiakoek diotelako Trinitatea eta alde hau Atarrabiakoa dela, eta Arrekoek esate dute ezetz gurea dela, eta orduan hortxe ibiltzen da, baina argi ikusten denez, hemen muga dugu, eta honek markatzen digu, Arre herriari dagokion lurraldea edo zonaldea. Nola herri
bakoitzak bere defuntuak lurperatu ohi dituen. Baina nik Bueno, esan bezala, hau da Arreko Trinitatea, punto garrantzitsua Done Jakue bidean, horreagatik datozen erromesak hemendik pasatzen dira, eta hemen badute alde batetik basilika otoitze egiteko, eta bestetik aterpea gaua eta pasatzeko. Kontatu diatenez, aintzina ospitala zen, eta gero berritu zuten erromesek behar zuten gauza horietara egokitzeko. Iruñatik etortzen baldin bazarete eta Tarrabiatik pasatzen baldin bazarete, hau ikusiko duzu lehenbizi, bai? Ezkabarteko bailaran lehenbiziko herria izan nintzen Arre. Arre, bailara guztietako herria kontutan hartuta handiena da, gutxi gora bera 1080 biztanle inguru ditu, eta horrek suposatzen du ere, zerbitzu eta industrialdetik, handiena eta horietatik gehien dituena izatea da. Pasatiaz kantatzea ez baizen zilegi. Ez duk ere mu hauetan aingeru zerutarrik, hotsa guru zakurra naikorra ez besteik, nork leunduko dik badairen naiga. Hor aurrean duzuena, Makirrien herria da, 75 biztanle inguru ditu. Egunen batean pasatzeko aukera baldin baduzu ikusiko duzuen nola oso ongi zainduta dagoen herria den, solorategi politak ditu. Herri honetan eraikin adierazgarri bezala San Martin eliza daukagu, baina antza denez ez da erabiltzen oso egoera arriskutsuan baitago. Bitxikeria bezala kontatuko dizuet, Kanposantua herriko nukleoan dagoen herri bakarra dela. Egia da Arrek ere baduela Kanposantua herritik oso hurbil, baina hau azken urteetan izan duen zabalkunde handiaren ondorioa da. Eta gero ere kontatu didate, oso aldapatsua denez, elurra egiten duenean edo egin behar duenean, bertako biztanleei pasatzen zaiela abisua, kotxe guztiak errepidera jeisteko, horrela, elurra botatzen baldin badu, lantokietara, eskolara eta horrelakoetara atera ahal izateko. Gure adimena ire oroitzapenez sendotu dedi. Ai, Fray Martin, ire zitalkeriak bardoa hilendi, bainanaren sumindura hilezkorra ondoti, izango duketa ire maitinak deabruak kantatuko dizki. Hementxe duguna, Aderizko jaurerria litzateke. Bere zitasuna da, Bailarako parte baldin bada ere, herri pribatu bat dela. Honek zer esan nahi du? Bertan, familia bat bizi dela, familia horrek erosi zuela herria, esan gentzake, eta bera arduratzen da mantenimenduaz, eta bertan dauden etxeak eta eliza eta mantentzeaz. Gaur mende batzuen ondotik, kontairaren oti hartzuna entzuna iri. Lurron iso, ire alta bizkarko, kantuaren nega
Momentu honetan Ezkaba herria aurkitzen gara. Ezkaba oso herri txikia dugu, gutxi gora bera 7 biztanle edo izango ditu, eta orokorrean herri hauetan biztanleak elkartzen dira asteburuetan eta uda partean. Bestela, ondoko herri handiagoetan edo Iruñan bizi dira. Hemen aurrean dugun hau, Ezkaba herriko eliza dugu, duela gutxi berritua izan dena eta publikoari irekita dagoena. Horretaz gain, bitxikeria bezala kontatzen aldizuet, Bonapartek 1863 urtean Euskal Herriko mapa linguistikoa egin zuenean, Ezkaba herria eta zonalde hau euskaraz mintzatzen ziren herri horien barnean sartu zuela, zonalde horren barnean sartu zuela. Ezkabarteko baiaratik barna egin dugun turroni bukaera emateko, hemen uzten zaituzte Orikain herritik ditugun bistekin, eta gustoko izan baldin baduzue egin dugun bisita hau, gonbidatzen zaituzte nahi duzuenean gure baiara ezagutzea etortzea. Mil esker! Kaixo, Carmen Egin naiz, Arreko biztanlea, hemen arren gaude, txoko polit batean, Zubi Zaharrean, eta udaletxean zinegotzia naiz, EH Bilduren taldearen izenean. Kaixo, Jon Diez Deure naiz, Ezkabarteko baiarako EH Bilduko zinegotzia naiz, eta Makirriain herrian bizi naiz. Lehenik eta behin esan, udal honetan oposizioan gaudela, zinegotzi gaudela eta guk ez dugula ikatetxa, baina lan handia egin behar dela oposiziotik ere eta egin daitekela, gauza politak atera daitezkela eta hori da gure ardura, ez? Kontutan hartuta, gure auzokideek bozkatu digute beraien ideiak eta beraien proiektuak udaletxean ordezkatzeko, eta horrek dakar, gure ustez, ardura handia, baina esan behar dugu ilusiorik gabe ez ginateke hemen egongo. Esan dugun bezala oposizioan egonda, guk aurkeztu dugun programa izan da udalaren funtzionamendua aldatzekoa, ez? Batez ere bilatu nahi dugu gardentasuna, parte hartzaile izatea udala eta zorroztasuna kontu publikoetan. Horretaz gain, eta hori da lehentasuna, horretaz gain nahi dugu ere gutxien edo egoera okerrenen dagoen jendearen aldeko babesa bultzatzea eta bilatzea. Bai gaztedia, bai adinduak, bai euskararen aldetik, haranean ditugun gabezi batzuk lantzea. Eta legealdia nola izaten ari den, nik esango nuke nahiko irekia dela. Gehiengo absoluturik ez dago, eta horrek eragiten du proiektu guztia gauzatzeko, hitz egin behar dela denon artean, negoziatu eta akordiotara iritsi. Horregatik legealdia nahiko irekita. Azpiegituren aldetik, haranean herri txikiak direnez, komunikabideak errepideak dira, eta gero mendien aldetik eta badira zenbait pista eta bide. Beti hobetzeko badago, baina garrantzitsuena da gaur egun badugula herri bat oraindik uri gabe dagoena, hornikuntzarik gabe dagoena, eta da EUSA,
Eta, bueno, datorren hilabetetan sartuko da mankomunitatean eta proiektu berri baten bitartez helduko zaio hura herriari. Aurrekontuaren inguruan bailara txikia gara eta orduan aurrekontu ere txikia da, ezta? Diru sarrera nagusiak dira zergen bidez lortzen ditugunak eta Nafarroako gobernutik datozen diru laguntzak. Eta gastuen inguruan pertsonaleko gastuak eta inbertsioak. Aurrekontuetan badire gastu fijo batzuk, pertsonaleko gastuak besteak beste eta udalak berak funtzionatzeko egin behar dituen gastuak, horiek fijoak dira eta beste batzuk dira nolabait aldakorrak, ezta? Eta horien artean gastu nagusia izaten da normalean inbertsioak. Gu lehengo legealdian ez bezala aurtengo presupuestuen alde bozkatu dugu, beste taldeek gure proposamen gehienek onartu zutelako. Alde horretatik, gureak izango balira, segurazki askoz hobeagoak izango litzateke, baina hauetan alde bozkatu genuen. Obrei dagokienez, inbertsio handiena da aipatu duguna, EUSako hornidura. Horretarako ura bidaltzeko egin behar da urbide osoa eta deposito berria. Eta horrek darama inbertsio handi bat, presupueston zati handi bat. Horretaz gain, badugu ere polideportiboaren lurra, ordaindu beharra eta mailegua. Eta horrek ere zati handi bat darama. Ezkabarten pisu gehien duen sektorea zerbitzua da, zerbitzuak dira. Industria ere badu eta gutxiago nekazaritza eta abezaintza. Eta toki guztietan bezala krisia nabaritzen da asko. Zerbitzu publikoen aldetik badugu konsultorio bat, hemen arren, kokatuta dagoena, gero liburutegi bat, baina itxita dugu, eta gero baditugu beste zerbitzu batzuk amankomunatuta ondoko herriekin, adibidez gizarte zerbitzua, Atarrabiarekin, haur eskola ere Atarrabiarekin, piztinak ere, eta irakaskuntza ere hezkuntza departamentuan zonalde gisa tokatzen zaigu Atarrabia. Epe motzean ditugun erronkak dira alde batetik EUSA herriko ur hornidurana, hori bideratuta dago, eta gero bestetik bigarrena izango litzateke polikiroldegia. Polikiroldegia kudeatzen duen enpresarekin arazo ugari izaten ari gara, eta han egia esan behar da udal talde guztien artean ikuspuntu ezberdinak ditugula. Gu kudeaketa zuzenaren aldekoa gara, beste batzuk dire kudeaketa pribatuaren aldekoak, eta hortan gaude momentu honetan handugu erronka, ez ere egiten dugun. Eta epe motzan, baina baita ere epe luzera, udal plangintza dugu. Dagoeneko hasita ditugu lanak, proiektua prestatzen ari da, eta horren barnean guretzako importantea dena da etxebizitzaren konponbide bat, etxebizitzari konponbide bat ematea. Bertan harana kohesionatzeko, jendea bertan gelditzeko bizitzen, eta etorkizunari begira haran sendo bat eta indartsu mantentzea. Ezkabarten dugun berezitasuna beste haran txikietan bezala bada herri txikietan kontzejoak daudela. Eta ente publiko horiek harreman zuzena dute herritarrekin. Hor bai harreman zuzena dagoela eta hori nabaritzen da eguneroko bizitzan. Gero gainetik dago udala. Eta hor udalak bai ikusten dela gainetik dagoen gauza bat, urrunago ikusten da. Gainera gure ikuspuntutik azken legealdetan udal honek ez dio aukerarik eman herritarrei parte hartzeko eta gaur egun hori da gure erronka, gure aldetik behintzat hori da erronka, parte hartzaile izatea eta hori bultzatzea. Bestalde, gizarte mailan gertatzen den bezala herri hauetan nabaritzen da ere elkarrekin lan egoteko gogoa edo grina pizkanaka galtzen ari dela. Gogoratzen dugu orain dela reportai batean kontatzen zigutela memoria historiko horretaz, kontatzen zigutela orain dela 40 urte herri guztietan auzolana mantentzen zela. Eta gaur egun ikusten dugu batzuetan mantentzen dela, baina gero eta jende gutxiago agertzen dela eta beste herri batzuetan desagertu dela. Orduan alde horretatik galtzen ari da parte hartze hori. Nafarroako gobernuarekiko harremana nik esango nuke ez ona etxarra normala, ezta? Deitzen dugunean, hartatzen gaituzte, baina han aurkitzen dugun arazoa da finantziazioarena.
udalek behar dute finantziazio eredu berri bat. Oraingoa nik esango nuke dela nahiko klientelista, eta biztan da gure eskaintzen ditugun zerbitzuak behar bezala emateko, behar dugu finantziazio eredu berri bat. Orokorrean, ere usten Ezkabarte oso aran polita, atsegina eta osasungarria da bizitzeko. Nire kasuan arren bizi naiz, eta baditu bera bantaiak ere, Iruñatik oso hurbil dago, Atarrabiatik ere, baina herri batean gaude. Azken finean etxeko atea ireki eta mendian zaude, edo paseatzeko izugarrizko aukera, eta haize puroa errespaz nazteko. Bai, horregatik bizi gara hemen. Nik ere herri txiki batean bizi naiz, Nakerreinen, 70 biztanle, baino ez ditu, baina merezi du herri txiki batean bizitzea, Iruñetik gertu gainera. Niri biziki gustatzen zait Ezkabarte natura, bai. Orduan, lagun baten bat etortzekotan nik bi paseo emango nituzke. Arretik hasita, hemendik, Zubizarretik hasita, Zoraurreneraino, Iltxamako paseotik. Zoraurrenen pote bat hartu eta bueltatu, eta oso zoragarria da bidea. Eta bestetik joango nintzateke hemendik Zabaldikara. Hor badugu lehen jauregia izan zen dorre bat, desegina dagoena, baina Arre eta Ezkabarte izan zen hiriburua eta hor kokatu zuen gaztelua, eta oso bide polita da ere Zabaldikatik dena ikusteko, paisai osoa ikusteko. Ni dudari gabe kanpoko pertsona batekin Ezkaba mendire egoko nintzateke. Han tontorrean dagoen gotorleku handi hori eta famatu hori ezagutzera. Naturaz gozatzeko aparte badira beste alde batzuk importanteak direnak edo konbitatuko nituzkela lagunak. Historikoki baditugu Trinitatea eta Eusako Eliza, adibidez Eusako Eliza erromanikoa da eta da Nafarroan gelditzen diren eredu gutxi horietako bat. Horretaz aparte, jaietako festak, herritako jaiak hasiko dira orain, eta divertigarriak dira, orduan konbidatzen du jendea etortzeko. Eta gero jateko aukera ere badugu, joan gaitezke barbakoa bat egitera, Ikaingo hondartzara edo sartu gaitezke hemen dauden restaurantetan, orduan aukera asko dago disfrutatzeko haranean. Ni urteekin gogoratzeko herriaren alde eta auzokideen alde lan handia egin duen pertsona bat bezala ezagutzea nahiko nuke. Nik uste dut gustatuko litzaigukeela baloratzea lana esfortzu egiten ari garela eta legalak izan behar garela herriarekin. Hola, buenos días. Egunon Pedro Lezaun naiz Ezkabarteko alkatea. Autobus gidaria lanbidez. Diako bolontresa izan naiz, baita Gurutze Gorrikoa eta baita Peña del Broncekoa. Iruña hurbileko bizilaguna izan naiz betidanik. Alkate izatea ardura handia da, handika bat suposatzen du. Bizkar gainean pisu handia eramatea suposatzen du. Gertatu daitezken edozer gauzen arduradun sentitzen naiz. Eguneroko gauzak. Eta hau bizi modu bat bilakatzen da, bizitzeko manera bat. Nire iritziz alkate izatea kalean egotea da, eta bizilagunekin egotea eta entzutea, eta alden guztian laguntzea. Alden xumea eta normalena izan behar du alkatea. Hori da, nire iritziz alkatearen bete beharra, batez ere kalean egotea, errealitatetik hurbil eta lana egitea. Aurtengo legealdia besteak bezala izaten ari da, gora berarekin, gauzonak eta txarrarekin, baina batez ere gauzonak nagusi dira. 4 urte hauetarako pensatuta daukagun programa enplegura bideratuta dago. Ahalik eta jende gehien lan egitea bilatzen dugu. Bizi lagunei ahalik eta arreta hoberena ematea eta pixkanaka zenbait obra egitea, beti ere gure ekonomiari egokiturik. Azpiegitura aldetik gure udala ongi dago, alere dena hobetu daiteke, eta arren faltan sumatzen dugu kultur aktibitaterako eraikin egokia. Gainerakoan dena hobetu daiteke. Herriren batean enparantza egin dugu, herri lan txikiak egin ditugu.
Zerbitzu publikoa osatzen duten langilekin lan hauniz egiten ari gara. Baina aipatu dudan bezala, kultura arloko aktibitateak egiteko eremu bat beharrezko ikusten dugu batez ere Arre herrian. Gure aurrekontua oso zurra da, gerlako ekonomia maneiatzen dugu. Aurrekontu txikia da, egiten diren ekintzei baldintzatuak aurreko legealdietan egindakoari, batez ere, eta alde horretatik aurrekontuak mugatuak dira. Gizarte zerbitzuarekin konprometitua gaude, baitere udalaren oinarrizko zerbitzurekin, eta gero pixkanaka urtero obra txikiren bat egiten saiatzen gara. Adibidez, aurten Azozeko konsejoan egin dugu lanaren bat, baitere Arren, batez ere saiatzen gara, ez zorretan sartzen. Daukagun aurrekontuari egokitutako kudeaketa egiten dugu, eta gastatu behar den gauzetan bakarrik, dirua ez daiela alferrik galdu. Nekazaritza pixka badago, oso gutxi abeltzaintza ere pixko bat. Hemengo bizilaguna Iruñatik iesika dator lasaitasunaren bila. Iruña erditik 5 minututora gaude, baina inguru naturalean hori da herritarrak erraten dutena. Naturan bizi, baina Iruñatik gertu. Eskaintzen ditugun zerbitzuak lehenik sanitatea, edo zer gauzen aintzinean gizarte zerbitzua. Polikiroldegia ere daukagu. Kirol eta kultura aktibitateak eskaintzen ditugu. Zura lantzeko tailerra, natur kosmetika tailerra, landare ikastaroa. Hainbat ikastaro eskaintzen ditugu, eskulanak ere. Altzairu konponketarena, giza honetako aktibitateak eskaintzen ditugu. Eskaintzen ditugun zerbitzuak egokiak dira, baina behar bada kultura aktibitateak sustatu beharko genitugun batez ere Arre aldean, hiri eremuan. Zerbitzu guztiak hobetu daitezke, baina egierran egiten dizkiguten proposamena kontutan hartzen ditugu. Epe laburrera gure helburua bizilagunei iristea da, zerbitzu egoki ematea. Epe ertain laburrera bizirautea da gure helburua, eta luzera begira, daukagun aurrekontuarekin ez sartzea zorretan, eta zerbitzuei eustea, udalak funtzionatzea. Eta hori eguneroko lanarekin lortzen den gauza da. Udalak kudeatzea ez da gauza erraxa. Zenbaitzutan ez erran behar da eta arazoa aurrekontua da beti, aldi berean polita da herritarrekin egotea, kalea sumatzea. Ederra eta gogorra da aldi berean. Naiz ez ditugun gauzak erran beharra. Bizilagunen beharrak entzun behar dira, entzunez gauzak funtzionatzen dute. Udal plangintzan herritarren parte hartzea bultzatzen dugu. Bihar bertan bide batzuri buruz gaia ukitzen dugu. Dena dela, herritarren parte hartzea kontzejoen bidez bideratzen da. Kontzejoak maiztasunez biltzen dira, harreman gehiago dute eta gero bailararekin hartu emana ez da hain hurbila, hain personala. Parte hartzea sustatzen dugu, bilatzen dugu. Nafarroko gobernuarekin hartu eman egokia dugu. Eskatu dugulik Nafarroko gobernuaren parte hartzea harrera ona izan dugu. Alkate bezala egon naizen bi legealdietan ongi egon gara, naiz eta egunerokoa den diru kontuekin ditugun tirabirak. Pixka bat gehiago lortzearena. Denak nahi dugu gehiago, banaketa egokia. Orain herri maparekin denak kezkatuta gaude, baina gainerakoan gobernu honekin aurrekoarekin bezala harreman ona daukagu. Ezkabarte bailara ez da bakarrik leku ona bizitzeko, baizik eta leku hoberena. Iruñatik 5 minututara bizitzea bailara berdean, oraindik herriaren kutsuarekin liluratzeko moduko tokia da hau, xarmangarria. Landa etxea, kanpina, gauza hobenen asko ditugu. Kanpotik lagun bat etorri eta edozer tokira eramango nuke, denak badute bere xarma eta bere zitasuna. Ezin dut, erran hau bestea baina hobea dela. Gastronomia, erreka dena dago gozatzeko. Lagun bateri lehenik Arren sartu eta erreka parkera eramango nioke, oso polita da, gero bazkaltzera, bailarako edozer jatetxera.
hemen denetan ongi jaten da, haragi ona eskaintzen da. Edozein herritan ibili gaitezke lasaitasunean edo baita zaldian ibili. Alkate bezala nola gogoraztea nahi nuke? Behar bada, nitaz ez gogoraztea nahi nuke. Hemendik pasatu den alkate, hanka muturrean, ez diote ematen alkateari halako garrantzia. Estruktura baten zatitxo bat baizik. Egunero, udalatik lanean ari direnak hoiek bai gogoratu behar direla. Alkate izatea hori da zatitxo bat, egitura handi batena, pieza bat besterik ez. Nahi nuke hori, nitaz ez gogoraztea. Piececita más de todo este engranaje que funciona. O sea, que me gustaría que me recordasen porque no me recuerden. Lacturale. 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 Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosa gabe ere. 1960 estafeta kalean Bodegon Sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita hamar urte Iruñeko Alde Zaharrean, Bodegon Sarria. Uharten Zubiarte kalea 13an, Zubiarte Euskaltegia, 2000 urtetik euskalduntze lanetan, 15 urteko lanaren bermea, Nafarroko euskaldegi publiko bakarra, maila guztiak 0tik egaraino, klaseak goizetan eguerditan arratsaletan. Bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko, informa zaite 948 36 bederatzi bat telefonoan. 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera, mailak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Ekainaren 18an mus txapelketa, saria, 1000 euro, sagardotegiko 4 menu eta txapelak. Izena emateko 70 euro bikoteko, menua barne. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba sagardotegira.